Jasmin, zu nolatan hasi zinen euskara ikasten Nafarroan? Egesanik jakin minori beti denik izan dut, baina Nafarroan Euskal Herrira etorri nintzenean izan nuen aukera izena emateko euskaltegi batean. Eta euskaltegitik hasi zen nire harremana, ez, euskararekin. Baina orain jarraitzen ari naiz Galizian bizi nintzenean ikasunen baita ere galegoa, baina unibertsitatean kontestua eta egoera ez ziren bat ere berdinak. Hau da, hemen euskaltegian eta han mundu akademikoan. Eta nik izan duen aukera hau edo zorte hau bizitzeko eta ikasketak izateko egiteko, baina, klaro, baldintzak ez ziren bat ere berdinak. Esan nahi dut, galegoz ikasi nuen unibertsitatean, hau da, nahiko merkea zen, irekita, eta bueno, edo nork apunta izan alzuen, ez? Hemen ikusten dut, edo Nafarroan behintzat, baldintzak ez dira berdinak. Orduan, esan dezakezu, zauden lurraldearen arabera, oztopo handiagoak edo txikiagoak jasan izan dituzula, hizkuntza batetara gerturatzerakoan, ez? Bai, jakina. Eta honek dauka asko ikusteko baita ere eremu administratiboarekin. Hau da, Galizian hizkuntza ofiziala da, Nafarroan, segun eta ze zonaldeen zabiltzan, pues ez da, edo bada. Baita ere, atzerritara baldin bazara, emakumea baldin bazara, ze eremutan zabiltzan, ze lan baldintzekin, ez, egiten duzuzuk bizitza. Eta ez aizu iruditzen askotan, hizkuntza eskubideak lotzen direla, hizkuntza hori dakien pertsonarenak edo izango balira bezala, ez? Ba, bazterrean uzten ditugula, bestelako pertsona batzuk izan dezaketen, ba, euskara ikasteko aukera, eta horrek nolatan ateak zabaltzen dituen, bai, kultura bat ezagutzerakoan, harremanak izaterakoan. Eta azkenean ere, ba, bueno, feminismoak hortan baduela zeregina eta zeresana, ez? Feminista izatea hizkuntza eskubideak aitortzea da niretzat. Eta era berean hizkuntza eskubideen defentsa egiteak ere ikuspuntu feminista hori landu beharko luke, pertsona guztiengana heltze hori, ez? Hizkuntza politikak eta horrela diseinatzerakoan ere emakumeen ikuspuntua eta emakume jasaten ditugun ba, oztopo eta ezaugarriak ere kontuan hartze hori, ez? Eta era berean ere askotan niri behintzat iruditzen zait ja migratutako pertsonei zuzenean adibidez hizkuntzarekiko bideratzen dituztela A eredura edo G eredura, baino ukatzen zaiela ere, ez, euskaraz bizitzeko eskubide hori eta komunitate baten parte izateko eskubide hori, eta azkenean beraien aniztasuna ere onartzeko eskubide hori, ez? Aipatu duzu anitztasuna eta nik honekin identifikatzen naiz asko. Esan dezaket euskarak lagundu zidala asko bai ateak irekitzeko. Eta ez soilik lan ateak, lan baldintzak, baizik eta bueno, pues sare sozialak jotzeko, ez? Bizitza egiteko hemen nire kontuekin, nire intimitatearekin baita ere, nola egin lagunak, nola bizi, nola sortu elkar bizitza Euskal Herrian eta nola ere piztu jakin mina bertzeei, ez? Hori da. Gero beste kontu garrantzitsu bat ere iruditzen zait, migratutako pertsonei nola hitz egiten diegun, ez? Gaztelania erabiltzen dugula eta hor ere bai, esaten ari gara ate batzuk izten ari garela. Nik nahi dut zuk ikastean nire hizkuntza ni ulertzea eta alderantziz ere uste dut falta zaigula ere Euskal Herrian pertsona horiek, migratutako pertsona horiek dituzten beste hizkuntzak ere ez dakik kontuan hartzea edo aitortzatxo bat egitea, ez? Bai, eta konturatzen baldin bazara euskararekin gertatzen dena eskema berdina geratzena baita ere hizkuntz minoritatuekin, ez? Baita bertze herrialetan, hau da, emakumeek beti geratzen dira haien tokiko hizkuntzarekin, ez? Etxe arloan, familiaren arloan, eta nola kanpotik hizkuntz ofiziala erabiltzen da. Eta hildo berean, euskara izan daiteke tresna edo baliabide komuna, ez? Elkar, bueno, partekatzeko.
Bai, hori ere gertatzen da, uste dut Euskal Herrian oso argi geratu dela, beti etxeko hizkuntza edo emakumeok hori transmisore edo lanak egin ditugula, eta aldiz eremu sozioekonomikoan parte hartzeko, ba gaztelania edo frantsesa erabiltzera behartuak izan garela, ez? Gainera, eremu sozioekonomikoan parte hartu dugun heinean ere inpozatu digute zer den garrantzitsua, hortarako zein hizkuntza erabili behar den, eta bueno, da bestelako hizkuntza gutxitutako hizkuntzak ez direla hain garrantzitsuak, ez? Zaintza lanetan ere ikusten dugu hori, zaintza lanak merkantilizatu diren heinean ere, horietan ere gaztelania inposatu digutela, beraz, esan dezakegu hori emakumeak zaintza lanak edo zaintza zerbitzuak eman eta jaso ere gaztelaniaz egin behar dugula, ez?